Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Iruñeko udaletxetik Aitziber kanpion zinegotzia etorriko zaigu auzoetako foroei buruz hitz egitera. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1926ean, Benito Mussolini tirokatu zuen Erroman Violet Gibson irlandarrak. Campidoglio plazan egiten ari ziren ekitaldi faxista batean, diktadoreak agur faxista egin zuen unea baliatu zuen Gibsonek, jendartetik irten eta pistolaz tiro egiteko. Balak, ordea, ez zuen Mussolini bete-betean jo, urratu egin zuen. Gibson atxilotu egin zuten eta 1927an Erresuma Batura deportatu. Han, buruko osasun arazoak egotzita, erietxe psikiatriko batean sartu zuten. Mussoliniren heriotza eta faxismoaren porrotaren ostean, Italiako kartzeletan zeuden borrokalari antifaxistak askatu zituzten. Baina Gibson erietxean hil zen 1956an, gatibu, naiz eta bere askatasunaren alde borrokan jarraitu zuen. 1969ko egun berean, istilu handiak izan ziren Donostiako Egi auzoan, talde parapolizialen eraso baten harira. 3 polizia hil zituen Ilunabarrean etak Loiola auzoan, kuarteletik afaltzera jandakoan metraiatuta. Murtziatik heldu berriak ziren 3 militar gazte ziren. Militarrak, albistea jakitean, kuarteletik oso asaldatuta atera ziren, istiluak eraginez. Kalez jantzita eta armatuta, Egi auzora joan ziren. Taberna batean sartu, pertsianak barrutik itxi eta pertsona baten bila zebiltzala, bezeroak paretaren aurka jarri eta kolpatu zituzten. Bila zebiltzan pertsona ez egoela han ikustean, ordea, pertsona bati ateratzen utzi zioten, eta honek berehala jo zuen alarma hotsa auzoan. Minutu gutxian 100 pertsona jaitsi ziren korrika taberna kanpoaldera. Militarrak tiroka ihes egiten saiatu ziren auto batean eta 2 pertsona zauritu zituzten. Jendeak inguratuta, ordea, autoa bertan utzi behar izan zuten, polizian zenbait nan dokumenturekin. Autoak iraulita eta sutan amaitu zuen. Murtzian, polizien senideek manifestazioa egin zuten beren senideak itzultzeko eskatzeko Euskal Herrian ez dituzte maite, guk bai, lelopean. 1984ko apirilaren 7an, Ruandako Tutsien aurkako genozidioa abiatu zuten Hutuek. Bezperan, Juvenal Habyarimana presidente hutua hil zuten bere hegazkinari eraso eginez. NBko kasko urdinek herrialdea utzi zutenean, Hutsunea baliatu zuten Hutuek hilketa masiboei ekiteko, eta 3 hilabetetan 800.000 Tutsi hil zituzten. Frogatuta geratu da genozidioa eragin zuen gobernua urteetan babestu zuela Frantziak. Babesaz gain, armak bidaliz Hutu miliziei, Munduko Bankuak garapenerako bideratutako diru laguntzak erabiliz eta matxeteak nekazari tresna gisa fakturatuz. Parisek ez du sekula bere ardura onartu, naiz eta Ruandako gobernuak gerora froga sendoak publikoki aurkeztu. Munduko potentzia handiek ez ikusia egin zuten. 15 urteren ondoren, Peruko presidente izandako Alberto Fujimoriri 25 urteko kartzela zigorra ezarri zioten. Bere agintaldian estatu indarrek egindako giza eskubideen urraketa, hilketa eta bahiketak egotzi zizkioten. Bere lehen agintaldian legebiltzarra baliogabetu zuen eta botere osoa bere gain hartu zuen, Ameriketako estatu batuen babesarekin. Azkenik, 2017ko apirilaren 7an, eta erakundea armagabetu zen, gizarte zibilaren laguntzari esker. Biharamunean, bakearen artisauek armak zeuden 8 gunetan Frantziako polizia itxaron zuten, armagabetzea gauzatzeko. Espainiako eta Frantziako poliziak erakunde armatuaren amaiera blokeatzen ari zirela, ekimen zibila gakoa izan zen. Baionan egindako ekitaldi jendetsu batekin sostengua eman zitzaion prozesuari, eta estatuei eskatu zitzaien presoen esparruan pausoak emateko. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste honetan, Pasko astea dela eta agenda ezberdina izango dugu. Apirilaren 7an, aste artean, Mamut Eize izeneko escape rooma izango dugu, pistekin eta erronkekin. Iturramako zibiboxean izango da eguerdiko 12etatik 1:30, 2 euroko sarrerarekin. Egun berean, arratsaldeko 6an, Sanduzelaiko zibiboxean, antzerkia, dantza eta musika zuzeneak. Ene kantak dantzan, 3 euroko sarrerarekin. Asteazkenean,
Sormen lantegia. Zure izena hieroglifikoetan. San Jorgeko zibiboxean goizeko 10:00-tik 11:30, 2 euroko sarrerarekin. Ostegunean aldiz, zinema izango dugu, Juslarrotxako zibiboxean. Justin y la espada de valor. Eguerdiko 12:00etan izango da eta sarrera doan izango da, aurrez izena eman da. Arratsaldeko 6:00etan, aldiz, Milagrosako zibiboxean ipuin kontaketa izango da. Un castillo lleno de historias. Doakoa edukiera bete arte. Ostiralean, Pilotx kale antzerkia izango dugu Mendillorriko zibiboxean. Arratsaldeko 6:00etan izango da eta doako sarrera librea izango du. Larunbatean, beste hainbat ekitaldiren artean, Unibertsitate Antzerkiaren erakustaldia izango dugu Iturramako zibiboxean, antes de que amanezca. Arratsaldeko 7:30etan izango da eta euro bateko sarrera izango du. Azkenik, igandean, goizeko 10:00-tik 11:30, Legonautas robotika lantegia izango dugu Milagrosako zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak gizarte segurantzako kotizatzaileen errekorra lortu du martxoan, 316.535ekin. Lehenengo puntuan, hilabetea otsailean baino 1.642 kide gehiagorekin amaitu da. Bigarren puntuan, langabezia tasa 8,6ra jetxi da, 2008az geroztiko daturik onena. Hirugarrenean, foru komunitateak duela urtebete baino 5.529 pertsona gehiago ditu lanean. Argazki nagusian, Reid Wiseman NASAko astronauta eta Artemis bigarrena komandanteak ilargia behatzen du Orion espaziontzian. Honen titularrean, ilargiak ez du jada alde ilunik. Artemis biko astronautak espazioan urrunen bidaiatu duten gizakiak. Eskuineko berrietan, terrorismoaren biktimek beste indarkeria motak jorratzen ez dituen lege bat nahi dute. Azpian, Trumpek dio Iran gau bakarrean suntsitu dezakeela. Jarraian, legez kanpoko okupazioak bankuen jabetza hutsa duen eraikin helburu eta okupanteak saihesten ditu. Azkenik, Kitxen kasuko defentsa taldeek epaiketa baliogabetzeko eskatzen ari dira, eta PSOEk Cospedal epaitzeko eskatzen du. Goiko berrietan, horiz, turistaz betetako beste opor batzuk. Aste santuak bisitari asko egerak hartzen ditu berriro Nafarroara. Bestetik, itzulia, Iruñatik Mendukilora. Seixas dago lidergoan gaur Nafarroa zeharkatuko duen etapan. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Forestaliaren jabeak Antxon eraman zuen Nafarroako eta EAeko politikariekin zituen bileretara. Senatuan adierazi zuen helburua goi-tentsioko proiektua aurkeztea zela. Irudi nagusian, atzo Iruñean izandako 27 graduek esan nahi zuen jendea denboraldiko lehen izozkiak gozatzen ari zela. Izozki den kanpoaldean ilara luzeak sortuz. Honen lerroburua, udaberria baino gehiago. Temperatura altuak asteburua arte mantenduko dira Nafarroan. Eskuineko berrietan, Nafarro gasunak 278 milioi biltzea eta 275 milioi itzultzea espero du errenta zergan. Ondoren, aurtengo kanpaina datorren ostegunean, apirilaren 9an, hasiko da eta ekainaren 25ean amaituko da. Azpian, Trumpek Irani egindako mehatxuak bikoiztu ditu. Herrialdea gau batetik bestera suntsitu dezaket. Azkenik, adinekoentzako krisia erreskatatu duten udalerriak. Goiko berrietan, Iruñeko hotelak ia beteta daude. Ondoren, osasuna, irizpideetara itzuli. Azkenik, itzulia eta Mendukiloren sekretua. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Su-etena ez etxi eta lehen bake proposamena egin die Iranek Ameriketako estatu batuei. Trumpek erantzun du proposamena esanguratsua dela, baina ez dela nahikoa, eta Teherani mehatxu egin dio berriro. Herrialdea oso osorik suntsitu dezakegu gau bakarrean, bihar bertan agian. Argazki nagusian, Paul Seixas, txirrindulari frantziarra, itzuliko lehen liderra. Honen titularrean, Paul Seixas ikusgarri.
Bilboko erlojupekoan erakustaldia egin du Decathlon taldeko txirrindulari gazteak, eta hala Euskal Herriko itzulia hankaz gora jarri. Eskuineko berrietan, argazkian, Marikita Tamburin eta Anmari Lagarde atzo Saran, liburuak ardatz Sarako biltzarrean. Ondoan, martxoan 6.645 lanpostu sortu dira hegoaldean, baina ez da aldatu langabe kopurua. Goiko berrian, desobedientzia zibila, Josemi Zumalabe Fundazioa akorduan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. IAEak Buxar zentral nuklearretik 75 metrora dauden inpaktuak baieztatu ditu. Segurtasun nuklearraz arduratzen den agentziak ohartarazi du Irango instalazioak jasandako erasoen antzekoek arrisku erreala dakartela. Gaur da Trumpek Irani emateko laugarren ultimatuma emateko epea. Argazki nagusian, Bilbon egan egin eta garaipena lortu du Paul Seixasek. Argazkian ikus daitekeenez, Decathlon taldeko Paul Seixas gazteari, 18 urte baino ez ditu, ez zitzaizkion jarraitzaileak falta izan atzo Bilbon, eta indarrak ere sobera izan zituen itzuliko hasierako saioan garaipena erdiesteko. Tartean, aberri egunaren ondoren, EH Bilduk batasuna eskatu du ziurgabetasun globalaren aurrean. Bestetik, langabezia, Nafarroak eta Gipuzkoak Araba eta Bizkaiako datu eskasak konpentsatzen dituzte. Eskuineko berrietan, Karol Diaz, ikertzailea eta idazleak dio. Gerra hotzean, gerrako aurrak jomugan izan ziren. Azpian, Pello Gerraren txostena. Liburu batek 250 urteko artea biltzen du Nafarroan. Euskal Herria irrateari dagokionez, honela diote berriek. Mendillorriko herri baratzeaz eta Azien liburutegiaz baratzondo atal berrian. Aitor Gartzia eta Irene Seminario, abildua la mutil huertako kideak eguzkiloreaz mintzatu dira baratzondo atalean. Baratzondo ataleko kideei Azien liburutegiaren inguruan mintzatu dira atal berrian. Nafarroako hainbat liburutegietan, liburuak mailegoan hartu ez ezik, Aziak hartu daitezkeelako. Bestetik, Irene Seminario eta Aitor Gartziak iragarri digute martxan jarri behar dutela herri baratze berri bat Iruñeko Mendillorri auzoan. Irrintzi plaza saioan bere baratzeko nobedade guztiak kontatu dituzte. Eskuineko berrietan, goian, Ani Arnausen idazketa Aztergai Katakraken. Idazle frantziarraren ekoizpen literarioaren gakoak ulertzeko mintegia antolatu du Katakrakek, apirilaren 16tik aurrera. Guztira, 5 saio izango dira. Behean, kojia, soja saltxa eta misoa, gastronomia japoniarraren ikur. Eneko Izkue Baskulinari Zenterreko irakasleak, kojiaren hartzidura desberdinetatik sortzen diren aldagaien inguruko masterclass bat eman du Lapiko arteanen azken atalean. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Aitziber, zer moduz? Eskerrik asko, mil esker gonbidatzeagatik. Aitziber kanpion, udaletxeko zinegotzia, hezkuntza, herritarren partaidetza eta bizikidetza zinegotzia, ezta? Bizikidetza beharrean euskara. Euskara, barkatu, hortxe. Bai. Ia. Gaurkoan, auzo foroi buruz hitz egitera etorri zera. Lehenik eta behin, konta eguzu pixka bat, sartu baino lehen pixka sakonago. Bai. Auzoetako foroak zer diren? Bai, auzoetako foroak kokatzen ditugu alorroien pean, herritarren parte hartzeko alorrean. Eta badira, herritarren partaidetzarako espazio territorialak. Badaude sektorialak, hau da, gaikakoak direnak, eta badaude territorialak, auzoei dagozkienak. Orduan, espazio horietan sustatzen duguna eta bultzatu nahi duguna da
udalaren eta herritarren arteko harreman bat, ikusteko ze behar identifikatzen diren auzoetan, zer hobetu daitekeen, zer jarri daitekeen martxan, eta elkarrizketa hori ere bi norabideetakoa izatea, eta udalak ere informazioa ematea herritarrei, zertan ari den edo ze aurreikuspen daude. Orain adibidez, azkeneko foroa zabalgunen egin duzueko ere zuenago, adibideren bat jar dezakezu pixka bat ulertzearren dinamikak zeintzuk izan daitezken? Bai, zabalgunekoa 8. foroa izan da, 15 dira osotara, eta zabalgunean eta gainontzeko guztietan egitura berbera edo antzekoa da. Alde batetik badago parte bat non udalak informazioa ematen duen, eta zabalgunean ere, hor hitz egin zen ze interbentzio egiten ari diren udalaren partetik eta bar, aldi berean eramaten dugu ere gutxi baldin bada ere hiri dimentsioko informazioren bat. Eta horren helburua da, guztiok ibiltzen gara hirian, gure auzoa, baina gure auzotik kanpo ere bai, eta ulertzeko, udalak egiten dituen interbentzio batzuk zeri erantzuten dioten. Adibidez, orain foroetan, eramaten dugun hiri mailako hildoa birnaturalizazioarena da, leku askotan ari garelako, ez? Orduan, auzo zinegotziak ematen du informazio hori guztia, eta baita eramaten ditugu interesgarriak iruditzen zaizkigun udal zerbitzuak. Kasu honetan, erronda honetan, eramaten ari gara bai emakumeen etxeari buruzko informazioa, eta baita zentro espazio kolaboratibo horren informazioa. Orduan, deskargo hori egiten da, eta gainera horre sartzen dira aurretik herritarrek bidalitako galderei erantzunak. Eta gero, azken partean, uzten da irekian bertaratu diren herritarrek proposamenak edo galderak egin ahal izateko. Eta egitura hori badoa auzoz auzo. Zenbat denbora daramazue egitura horrela mantentzen urteak dira edo aldakorra izaten da egitura? Ez, behira, gobernuan sartu ginenetik 3 erronda kudeatu ditugu. Eta orain arte kontatu dizudan adibidez bada, foroa orduterdiko foro hori dena, normalean ostegunetan egiten duguna, baina heldu ginen ja hausnarketa batetik eta iaz martxan jarri genuen, foroa izan zedila orduterdi hori baina pixka bat gehiago, eta zabaldu genuen aste osora. Orduan egiten duguna da, erakusketa bat jartzen da dagokion auzoan, foroa tokatzen den auzoan, udalarekin zerikusia duena, baina hiri mailakoa den erakusketa bat, informazio bat, eta txertatu genituen guretzat oso tresna, eraginkorrak eta interesgarriak direna, auzo paseoak. Bertan auzo zinegotzia eta udaleko beste hainbat zerbitzu elkartzen dira herritarrekin, eta ezagutzen dira auzoan bertan dauden proiektu batzuk. Eta horrek bai iruditzen zitzaigun osagarritzen zuela, zegoelako beste harreman gertuago bat, zinegotzia eta auzoko jendearen artean, eta aukera ematen zuela bertatik bertara ezagutzeko bai auzotik ekimena soziala bakarrik izan zitekena edo udalarekin elkarlanean dagoen beste ekimenen bat. Eta horrela iruditzen zitzaigun pixka bat osatuago geratzen zela foroen eskaintza eta proposamen hau, eta orduan hori joan gara gutxi poliki-poliki implementatzen. Foroak normalean helburu bat izaten dute edo izaten dira gehiago jasotzeko zentzuarekin edo? Helburua, lehen esan dudan bezala, hor espazio bat sortzea, da helburua, elkarrizketarako espazio bat sortzea, eta elkarrizketetan normalean informazio trukaketa bat dago, eta badago hausnarketarako leku bat, eta ondorio batzuk ateratzeko. Orduan, foroi egozten diegun helburua hori da. Hain zuzen ere, eduki dezagun herritarrek eta udalak informazio nahikoa bi norabidetan, gero ondorio batzuetara elkarrekin iritsi ahal izateko, gero udalari ere badagokio horri bideragarritasun bat duen behiratzea, proposatzen denari, edo ze ikuspegi tekniko txertatu bertzaion hori gauzagarri izan dadin. Eta zergatik da hain garrantzitsua auzo bakoitzak bere foroa izatea? Auzo bakoitzak baduelako baditu bere behar propioak, bere populazioaren ezaugarriak eta izaerak propioak direlako, eta gero kontuan hartu behar dugulako Iruñan 200.000 pertsona bizi garela. Eta 200.000 pertsonen parte hartzea osotasunean
ziurrenik kudeatzeko asko zailagoa da, eta txikitu ahala gertuago sortzen da, harreman hori, eta nik uste dut ikus dezakegula ez direla behar berberak etxabakoitzen, Iturraman edo Irripagainan, ez? Jendearen kezkak eta beharrak oso ezberdinak dira, eta hori garrantzitsua da zaintzea eta horren araberako proposamenak ere egitea. Eta ze jende motak hartzen du parte, ez dakit, adinaren arabera edo lan moten arabera edo... Bai, bera, hor badugu erronka oso handi bat nik uste dut udalaren partetik, ze foroetan normalean parte hartzen duen jendeak ez dio erantzuten Iruña daukan aniztasun osoari. Eta hori, egia da, herritarren parte hartzearen oinarrian egungo sisteman badagoela, hau da parte hartzen du ahal duenak, ez? Bizitzaren prekarietatearen arabera ere parte hartzen duzu gehiago edo gutxiago. Egun parte hartzen duen jendeak, esango nuke badela adin tarte, esango dut berrogeita bostik hirurogeita bostera, gutxi gora bera, emakume eta gizonen arteko parte hartzea nahiko parekidea da, bai asistentzian eta bai hitzartzeetan. Hori neurtu izan dugu eta alde horretatik, baina gure erronka esaten duan bezala da, parte hartze hori kuantitatiboki begiratu baino, da zenbat jende dagoen baino, nolako jendeak parte hartzen duen parte. Eta horretarako ere azterketa bat egiten ari gara, zer den, hobetu daitekena, txertatu daitekena, aniztasun hori gehiago hor jasotzeko. Eta parte hartzeko modu bakarra foroetara jutea da, edo badago beste moduren bat foroaren ideia hori beste modu batera egiteko? Esan beharra dago, foroa urtean behin gertatzen den zerbait baldin bada ere, edo urtean behineko aste hori baldin bada ere, zinegotziok, auzoetako zinegotziok harreman iraunkorra daukagula auzo horretako bereziki antolatuta dauden auzokideekin, baina baita edozein auzokideek bidaltzen dizkigun mezuekin. Nik uste dut hori garrantzitsua dela badelako gure nolabait udal politika ulertzeko ezaugarri bat, hau da gertutasuna eta irekita egotea horretara, eta gero foroaren astean esan dugun bezala, egon daiteke paseoa eta egon daiteke foroa, eta baita foroaren testu inguruan mezuak bidaltzeko aukera. Ezin bada bertaratu, edo lotxa ematen badizu bertan hitz egitea, edo azkenean jende dexente dago, aukera dago ere idatziz proposamenak bidaltzeko. Eta nolako ekarpenak jasotzen dituzue gehien bat? Badago ekarpen motaren bat nagusitzen dena, besten gainetik? Bai, oso ohikoak dira hiriaren konservazioarekin lotutakoak. Esan beharra da, ez dut uste Iruñako ezaugarri bakarra denik, baina jende asko oso ezagutza tekniko zehatzak dituzte gauza askoren inguruan. Orduan, badago hor atal oso bat zerikusia duena, hutsik dauden zuhaitzen alkorke horietan zuhaitzak jartzeko. Edo espaloietan solte dauden baldosak eta bar. Hor esango nuke badugula bigarren erronka. Ze jasotzen ditugun ekarpen asko badaude lotuta ikuspegi esango dugu tekniko batetik, ze udalak ofizioz horiek guztiak egiten ditu. Orduan, lortu beharko genuke bultzatzea parte hartze bat, lotuago egongo litzatekeena parte hartze komunitarioarekin, hau da, ez hainbeste nik pertsona individual bezala ze behar uste dudan eta ikusten ditudan, baizik eta pentsatuta, auzo honetan komunitate bat bizi gara, gai naiz aztertzeko komunitate hori bere aniztasunean, eta uste dut dauzkagun erronkak eta beharrak hauek direla, ez? Baina egia da, oraingoz behintzat jasotzen ditugun ekarpenen, ehuneko handi bat lotuta doazela hiriaren kontserbazioari. Horregatik ere sartu genuen, auzoetako proiektuak ezagutzera emateko espazio hori. Iruditzen zitzaigun garrantzitsua zela jendeak jakitea ere erronka komunitario batzuei ere aurre egiten diegula, ez? Somatu duzue aldaketa hori egin zenutenetik aldaketaren bat? Bai, zentzu batean, soilik presentziak bermatzen duelako agian forora interes individual batetik bertaratu den pertsona batek ezagutzen dituela, ez? Proiektu komunitario edo lankidetza proiektu horiek. Eta gero nik uste dut horren adibide eraginkorrena paseoak direla.
Paseoetan bai badagoela auzo ikuspegi bat, proiektu ikuspegi bat. Eta gainera, auzo batzuetan eta auzo guztiei aukera eman diegu martxan jartzeko auzoetako kontseiluak, eta auzoetako kontseilu horiek martxan jartzeko prozesuak egin dituzten auzoetan hor kokatzen da, ez? Ez hainbeste behar, zehatz, puntual eta individualak, baizik eta auzo bezalako erronkak. Foroetan jasotzen dituzuen proposamenak eta benetan eragina dute? Bai. Hor, nik uste garrantzitsua dela zehaztea esaten nuena, ez? Lehenbizi ikusi behar duguna da proposamen horrek zer daukan atzean. Baden interes edo behar edo kezka individual bat, edo baden auzoan, orokorrean, bizirik dagoen kezka bat. Claro, horri deituko genioke beharrak identifikatzea. Horri gero jarri behar zaio lehentasunen araberako filtro bat egitea. Behar hori existitzen da, ze lehentasun daukat, horretarako kontrastez berdinak egin behar izaten dira. Eta azkenekoa, eta beti ere oso baldintzagarria dena da, ze baliabide tekniko eta humano dauzkagun horri aurre egiteko. Batzutan herritarrentzat izan dut, hau proposatu nuen eta ez duzue ezer egin. Zu proposatu zenuen eta beste inork ez zuen ikusten, edo bai, hau proposatu da, agendan sartu da, baina beste lehentasun batzu daude eta aukera dagoenean egingo da, ez? Baina jasotzen dira guztiak eta gobernuaren mahai gainean jasotzen dira proposamen guztiak. Hori galdetu nahi nizun, jasotzen dituzuen proposamen edo dena delako guztiarekin, nola erabakitzen duzu zer daukan lehentasuna, zerk ez, nola erabakitzen da hori? Hori begira, interesgarria iruditzen zait galdera, ze herritarren parte hartzeari dagokionez kontuan hartu behar ditugu 3 irizpide. Hau da, politikoa, herritarrena edo eta teknikoa. Orduan, hausnarketa hori 3 esparruetan egin behar da. Eremu politikoari badagokigu hiri osoa eta udalak dituen baliabide guztia kontuan hartuta ikustea bideragarria den edo lehentasunezkoa den. Edo ez, hau da, baliabide mugatuak izan da, zein den auzokideen bizitzetan hobekuntza handiena egingo duen proiektua, ez? Orduan, parte politikoari hori dagokigu. Herritarrei esan dugu, ez? Beharrak identifikatzea, ez hainbeste hemen zuhaitz bat nahi dut, baizik eta esatea itzala behar dugu. Itzala behar dugu, hori eremu politikoan esaten dugu, ze lehentasun daukan horrek, eta gero badoa bideragarritasun tekniko eta ekonomikora. Orduan, normalean horrela egiten dugu, jasotzen ditugu, milaka esan behar nuen proposamen, alde guztietatik, proposamenak gehi guri bururatzen zaizkigunak, ez? Eta joku hori da. Ze baliabiderekin zenbat onura ekartzen aldi egun auzokidei. Zeintzuk izaten dira foroetan gehien lantzen diren gaiak? Auzoaren arabera. Nik uste dut oso nabarmena dela, auzo, begira, adibidez, Etxabakoitz jarriko dute adibide bezala eta esango dugu Etxabakoitzeko dituela beharrak, gainera, beste arazo batzuek eragindako ondorioak pairatzen ditu, baina horra adibidez, behar komunitarioa oso agerian geratzen zen, batez ere aurretan erabeden programari dagokionez kezka oso handia zen, haiek ikusten zutelako asko zegoela jokoan, auzo horretako aur eta nerabeekin lan egingo zuten programa horrek balio handia zuela auzo horretan eta on handia egiten ziela. Zabalgunean eta Aldezarrean aparkalekua da beti agertzen den zerbait, hor bertaratzen diren pertsonen kezketan badagoelako hori. Hori normala da, gaur egun kotxeen araberako funtzionamendu honetan, kotxea daukat eta ezin dut utzi, eta gero herripagainan sortzen da zatiketa administratiboaren kontua, horregatik esate dut, auzoaren arabera kezkak eta beharrak ere ezberdinak dira. Pasa diren, okerrez benago 8 foro egin duzu dagoeneko, azken foro hauetan egon da proposamenen bat, proiekturen bat, zerbait bereziki interesgarria horrela, aipagarria? Memoria imarko nuke, baina, seguro baietz, zehazu pentsatzen.
orain ez zait bururatuko bakar bat ere... Baina, bururatzen ari zait, fororen batzuetan agertzen diren proposamenak izan daitezkela interesgarriak eta kontrobertsia ekar dezaketenak, eta horretarako ez aurten oraindik ez dugulako egin, baina iaz Lezkairun proposatu zuten Lezkairun zona urdina jartzea, ez? Ota ordaindu behar izatea. Eta hori oso interesgarria da. Eta aldi berean, kontrobertsia handia sor dezake beste auzokide batzuengan. Eta nik uste dut foroak ere badirela horretarako ezain beste udalari proposamen bat egin eta udalak aztertu dezala bakarrik, baizik eta beste auzokideekin ere konpartitzeko hori noraino izan daiteken, interesgarria edo hobetu ezaken. Aldezarrean proposatu zuten okerrez banago jantoki komunitario bat, Txabagoizen ere bai, eta badaude horrelako proposamenak. Ziurrenik foroa iristen denerako landuta daudenak. Esan duan bezala urtean zehar harremanak nahiko iraunkorrak izaten dira, Eta egiten dituzuen paseo horietan zehar, dagoeneko martxan dauden proiektu interesgarrietako adibide batzuk aipatu ditzakezu? Bai, begira, adibidez, iaz Aldezarrean jantoki komunitarioaren proposamena aurkeztu zuten, gero beste auzo batzuetan ere aurkezten dira bulego berdeak edo oficinas berdes deitzen zaien horiek auzokideen arretarako prest daudenak etxeen zaharberritzeak eta egiteko. Agertzen dira ere zentro komunitarioetan garatzen diren proiektuak gero jendeak ezagutzera ematen dituenak, beraiek bertan ezagutzen dituztenak, eta olako batzuk agertzen dira, noski, bai. Hau, galdetu nahi nizun zuri pertsonalki, badago proiekturen bat martxan dagoena, edo oraindik ez, bereziki ondo islatzen duena bere auzoaren identitatea edo Iruñarena, ez du zertan auzorena izan behar, badago horrela proiektu bereziren bat esaten duen, hau identitarioa da. Egin behar dut memoria ariketa zail bat, Erinez, errepasatzen buruz, begira, esango nuke adinekoen sareak. Adinekoen sareak udala eta auzo bakoitzeko elkarteen arteko sareak direla, eta hor sartzen dira oso ikuspegi anitzak eta osagarriak, ezberdinak eta beharrezkoak. Bai udalaren adinekoen alorra, baita aisialdiak kudeatzen duten adinekoena, hor sartzen da ere plazaon voluntarioen sarea udalarena, eta hor bai iruditzen zait badituela ezaugarriak, elkartzen garenean udala, herritarrak, zerbitzuak, eta hor ateratzen dena oso onuragarria da bertako biztanleentzat. Eta izan ere, adinekoen sareak aurkeztu izan dira foroetan, eta suertatu izan da ere, adinekoen sarea ez zegoen auzo batean, bertaratu den norbaitek esatean nire oso interesgarria iruditzen zain, nire auzoan ere nahi dut. Ederki, orduan martxan jartzen dugu, ez? Bai. Egiten dituzuen foro hauek irisgarriak dira, zenbaterainoko irisgarritasuna daukate? Bai, fisikoa beti, hau da, edozen pertsona iritsi ahal izateko, eta gero beste oinarrizko irisgarritasuna iruditzen zaiguna da entzumen irisgarritasuna. Eta horrekin kontratazio bat egiten dugu, 3 zerbitzu bermatzen ditugu, bada zeinu hizkuntza, hori igual ikusgarriena da, ze ikusten dugu horre interprete lanak egite dituena, baina horrekin batera ere badoa bukle magnetikoa, guri oraindik gaztea garelako, zuni baino gehiago, baina nire bai. Oraindik ez dugula behar hori ikusi, baina bada, entzumena galtzen doazen pertsona horiek ongi jarraitu ahal izateko, eta gero bestetik ere badago estenotipia. Estenotipia dira ikusten ditugun azpititulo horiek, pantailan jartzen ditugun azpititulo horiek, zeinu hizkuntza ez dakien adidez pertsona sor batek jarraitu ahal izateko, edo hori, eta nik uste dut horrere urteekin joango garela beste irisgarritasun bat hobetzen, seguro, baina gutxienez oinarrizko bi horiek bermatzen ditugu foro guztietan.
Foroak irisgarriak diren arren aipatzen zenuen oraindikan ez dutela adierazten Iruñaren adieraztasuna. Horrek zer eragin izan dezake foroan eta ondorioz herrian edo? Begira, horre ere sartzen da eremu politikoari dagokion beste zerbait. Hau da, ulertzea, gaur egungo sistema honetan bizitzen prekaritatea kontuan hartuta parte hartzen duela parte hartu alduenak, eta beraz, bertan egiten diren proposamenek ez diotela erantzuten auzo horren aniztasun osoari, eta beraz, guk badaukagula erantzukizun bat hori ere nolabait irakurtzeko, eta irakurtzeko nor geratzen ari den kanpoan, eta beraz, ze behar edo kezka egon daitezkeen hortik kanpo eta guri ere hori badakigu, eta proposamenak irakurtzeko filtro hori erabiltzea, eta bertara ere hausnarketa hori eraman alizatea, Esatea, bueno, begiratu zuen ingurura eta ikusi hementzobeten guztiok zareten gero dendan erosketak egite dituzunean elkartzen zaretenak edo ez. Eta horretarako hitzarmen bat egin dugu Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin ere foroen eraginkortasun hori ere neurtzeko, sistematizatzeko eta ondorio batzuk ateratzeko gero implementatu beharreko neurriak ere proposatzeko. Gelditzen diren 7 foro hauetatik zer espero duzue? Espero dugu orain arte bezala behintzat, espazio hori udala eta herritarren arteko elkarrizketa hori garatzeko, espazio txukunak martxan jartzea, alda izaten da eta alda espero dugu. Hurrengoa azpilagainekoa izango da eta horrek badauka berritasun bat, ze orain artea Arrosadia, Santa Maria la Real eta Azpilagaina foro bakarra ziren, baina iaz Azpilagainako auzokideek bereziki proposatu zuten haiek auzo izaera bat zutela eta foro bakarra behar zutela eta beraz lehenbiziko aldia izango da, orduan ikusiko dugu zer ematen duen foro horrek, eta ikusiko dugu ere, azken finean, 3. erronda dela esaten duen, 3. gurea, berez 10. da, gobernu talde honena. Joateko ere baloratzen eta txekeatzen auzokideekin zenolako ibilbidea egin dugun herritarren parte hartzetik, eta ez bakarrik foroak, baizik eta auzo batzuetan dauden prozesuak, eta horrek ere balio dezala pixka bat temperatura hartzeko. Zer moduz ikusten dezuzuk auzo foroen etorkizuna? Ongi, nik uste dut izan behar dela nolabait etengabe berritzen joan behar den zerbait, ez? Ze, auzo foroak 15-19 legegintzaldi hartan jarri ziren martxan ezaugarri batzuekin, momentuari erantzuten zioten ezaugarri batzuk ziren, eta iruditzen zaigu joan behar direla erantzuten bereziki parte hartzeko moduei dagokionez, ez? Orain esango nuke etorriko direla erronka, heldu gara, ez? Ibilbide batetik non oso ohikoa izan den jendea fisikoki leku berean elkartzetik, eta ez dakit oso ongi noragoa zen, baina horrek izango du eragina bat, eta hori ziurrenik txertatu beharko da. Aldi berean mantendu nahi izan ez ze garrantzitsua den auzokideak elkartzea, udalarekin bertatik bertarako harreman hori izatea. Orduan, nik uste dut hori guztia kontuan hartuta garatzen joan behar den formatu bat izan behar dela. Zein da foroen arrakasta neurtzeko modua edo neurria, nola egiten da? Hain zuzen ere hori oraintxe ari gara, aipatzen dizunez, Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin dugun hitzarmen horretan neurtzen. Ze gehienetan, edo gehiegitan esango nuke asko lotzen da bertaratzen den jendearen kopuruaren arabera. Eta uste dut horrek ez digula ematen arrakastaren informaziorik, ez? Nik uste, orain egiten garen lan horretan, jasotzen ari garela, noraino asetzen duen espazio horrek ez bertaratu den pertsona horren espektatiba, nahia gogoa eta beharra. Orduan nik uste dut fokoa hor jarri behar dugula, alde batetik guri, horretik ateratzen den informazioa norainoa den osoa, noraino dagoen lotuta auzoaren eguneroko arazoei, eta ikusita nork eta nola ordezkatzen duen hori. Baina nik uste dut arrakastaren parametroak begiratu behar ditugula leku askotatik.
Urrengo foroa, apirilaren 15ean okerrez banagoaz Pilagainen izango da inguru horretan. Nun izango den badakizu? Bai, eta ez dut jakingo izena esaten, baina espazio komunitario berri bat ireki da aurten ez bada iaz, oso berria da, eta horre ere baliatuko dugu espazio hori ere ezagutzeko. Horren ondoren, beste gelditzen diren auzoak izango dira, zergatik joan behar dira herritarrak foro horietara? Nik uste dut, zergatik baino, igual zertarako, zergatik nik esango nuke, udalaren erabakiak hobeak izan daitezen herritarren parte hartzea beharrezkoa delako, eta horrekin lotuta ez, ze helbururekin nik uste dut lortu behar dugula osatzea, udal politika aurrera eramateko modu sistematiko bat, nolabait esateko ez, badakigu azkenean, ia erabakiorra den organo bakarra udalbatza dela, 4 urtetik behin herritarrek bozka bidez eta alderdi politikoen bitartez aukeratzen duguna, baina gero hortik sortzen den udal gobernuak borondatea baldin badauka herritarrekin batera erabakiak hartzeko orain den bezala, nik uste dut horrek pila bat aberazten dituela, bai erabakiak, bai udal gobernu horrek hiria eta politika publikoak ulertzeko moduak, orduan nik uste dut oso ekarpen beharrezkoa eta interesgarria dela herritarren partetik. Bukatzeko Aitziber, mezubide berdina bidaliko zenioke inoiz gerturatu ez den norbaiti foro batera, edo beste zerbait esango zenioke? Hor nik uste dut zaila da, ze ikusi behar dugu pertsona hori zergatik ez den inoiz foro batera hurbildu ez zait iruditzen gauza bera, ez banaiz inoiz joan ez zaidalako interesgarria iruditu, edo ez banaiz inoiz joan ezin izan dudalako, beste zeregin batzuk nituelako ez. Interes falta baldin bada, saiatuko nintzateke azaltzen, benetan udal gobernuaren nahia eta gogoa zein den eta zergatik den eraginkorra. Eta beste pertsona bat, inoiz joan ez dena ezin izan duelako, saiatuko nintzateke galdetzen nola egin dezakegun. Hau da, foro bat ez bada eraginkorra bere parte hartzea jasotzeko nola egin dezakegun, ez berdina izango litzateke. Mi esker Aitziber, etortzeagatik. Ez dakit, bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, nik uste dut hitz egin dugun guztiaren, ez dakit, sintesi bezala, esango nuke udal gobernu batek behar duela herritarren parte hartzea ahalik eta erabaki hobeak hartzeko. Osongi, mi esker etortzeagatik, hurrengo baterako espero zaituztegu. Bai, nahi duzuen arte, mi esker. Mi esker. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur zerua partez hodeitua egongo da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Arratsaldetik aurrera, mendebaldeko zenbait tokitan hodei trinkoagoak ager daitezke, baina ateri eutsiko dio ziurrenik. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, batez ere hasieran. Goizean goiz kantauri isurialdean giroa oso epela izango da. Temperatura maksimoak 2-3 gradu baxuagoak izango dira, baliteke gaur hauts gandua izatea. Aste azkenean, ostarte zabalak izango dira zeruan, baina erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin jarraituko dugu oraindik. Hegoaldeko haizea ahulago ibiliko da eta arratsaldean iparraldera aldatuko da. Horregatik, kantauri isurialdeko temperatura jaitsi egingo da. Mediterraneo isurialdean temperatura maksimoak igo egingo dira. Minimoetan aldaketa handirik ez da izango. Udaberriko giroa nagusituko da. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte.
Batasuna de Navarra. Nafarroako gobernua.